Beste urte bat ez hemen da Booktuber Boom lehiaketa, aurten bere laugarren edizioa. Baina zer da Booktuber Boom lehiaketa? Eusko Jaurlaritzak eta Galtzagorri elkarteak antolaturiko Booktube lehiaketa bada. Eta Iban, zer da Booktube bat? Ba, Booktube bat, liburu bat irakurri ostean, youtuber on batek egiten duen bezala kameraren aurrean jarri eta liburu horri buruz hitz egitea da. Liburuak gustatu zaizun ala ez komentatzea, ea beste pertsonei gomendatuko zeniekeen, eta bar, eta bar, eta bar. 14 eta 18 urte bitartokoa bazara, irakurri liburu bat, gidoitxo bat prestatu, kamera aurrean jarri grabatu, editatu eta igo youtubera noski, eta bidali lehiaketara. Horretarako sartu booktuberboom.wordpress.com orrialdera, bideoak bidaltzeko epea azaroaren 25 da eta adi aurten sari potolo ugari daude eta. Epaimaiaren sariak bi izango dira, lehenarentzat booktuberrak egiten jarraitzeko materiala, hau da, kamera bat, tripode bat eta mikrofono bat, eta 200 € liburuetan edo disketan gastatu alizateko. Eta bigarren saria, 100 € liburu eta disketan gastatzeko eta GoPro kamera bat. Eta publikoaren saria berriz, abentura txango eder bat bi lagunentzat. Aurten gainera, Booktuber Boom kedadak formatu berezian datoz eta adibili abildua Booktuber Boom Instagram kontura. Zein izango te da urrengo Booktuber euskal influencer berria? Adi, zu izan zaitezke eta animatu!